Lanean zaudela lur jota sentitzen zara sarritan, laneko gairen baten inguruan pentsatze hutsak lan izugarria eskatzen dizu, edo sentipen negatiboak baizik ez dituzu lanari buruz hausnartzen duzunean, bagian burnout sindromeak jota zaude, langile errearen sindromea. Osasunaren mundu erakundeak burnouta lanarekin lotutako gaixotasun gisa onartuko du bere horrengo sailkapenean, 2022an. Eta ordutik aurrera errezagoa izango da sindrome horri laneko gaixotasun gisa onartzea. Osasun erakundeak berak langile errearen sindromea azaltzeko modua aldatu du azken ikerketen ostean. Laneko estres kroniko baten ondorio bezala azaltzen du, gaizki kudeatu den estresaren ondorio gisa. Langile horrek eraginkortasuna galduko luke sindromearengatik. Euskadiko Erizaintza Sindikatuak administrazioei eskatu die laneko gaixotasun gisa hartzea lehenbailehen. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erizainen erdiek baino gehiagok burnout sindromea pairatzen dutela dio, eta martik 7 estresa duta daudela.